Eta, bueno, bost galderetatik, bi bakarrik edo, ditu. Lehenengo pixka kokatzen gure artean, zekano. Lehen hezkuntzako, bigarren hezkuntzako ikastetxe handiek, ikastetxe txikiak. Ez dantzuten. Ez, bueno, lehenengo, kostatu zaigu gure artean kokatzea. Ikastetxe oso ezberdinak izan gara, lehen hezkuntzakoak, bigarren hezkuntzakoak, lanbide heziketakoak, ikastetxe handiak, txikiak, bueno. Zer ondorio atera dugu guzti honetatik, bueno, berrikuntza aldetik, gehiago gutxego da, egiten dugu urtero berrikuntzarako gauza berriak, eta baina bai, ogertzen gara, hausnarketa bai egin dugu berrikuntzen inguruan edo berrikuntzen beharrari buruzko hausnarketa bai, baina ez dugu gero hori bideratzeko era sistematiko bat. Berrikuntzak egin behar ditugu, eta honetan egin behar dugu berrikuntzaren bat edo honetan edo beste. Baina gero ez daukagu. Emaitzak eta